Bueno, inekuazio sistemekin jarraituz, 21. Ariketako C eta D. Hau da, 75. orrialdekoa dira. Bueno. Hemen, inekuazioak danak dira lehenengo mailakoak, baina aurrekoa baino pizkat komplikatuagoak. Hau da, azten dira agertzen zatikiak eta, gauzak gehiago egin behar dira hemen. Vale? Bueno, zer egiten dugu inekuazio batean zatikiak agertzen direnean? Ekuazioetan egiten duguna, gauza bera. Hau da, inekuazioa bidertuko dugu izendatzelen MKTaz. Alde biak. Vale? Holan, zatikiak desagertuko dira. Simplifikatu ingo dira. Begira. Zeren kasuan, lehenengo inekuazioa 2x gehi 5 zati 3 txikinago x ken bat. Zer egin behar dugu? Izenatzelen MKT, kasu honetan, 3 denez, bideriru bidertu inekuazio osoa. Da, 3 bider 2x gehi 5 zati 3 txikinago 3 bider x ken bat. Vale? Hau, honea simplifikatzen da, eta daukagu 2x gehi 5 txikinago 3x ken 3, biderkaketa hori eginez. Orain, aukeratu behar dugu ze metodo erabili. Kasu honetan erabiliko dugu x bakantzearena. Vale? Ekuazioetan egiten duguna. Orduan, x-ak alde batera, zenbakiak bestera, 2x ken 3x txikinago minus 3 ken 5. Hau da, minus x txikinago minus 8. Orduan, x-a bakantzerakoan, zati minus bat egin behar dugu dana. Baina minus hori, zenbakia negatibo denez, erdiko desberdintza ikurra aldatu behar dugu. X-a izango da handiago 8 baino. Vale? Bueno, markatzen dugu hemen, 8 hor, handiagoak hemen, eta puntu zuria ezin dalako izan bardin. Orain hartzen dugu bigarren inekuazioa. X zati 3 ken bat txikinago 2x ken bat zati 5. Kasu honetan, MKT da 15. Beraz, dana bider 15 egin behar dugu. Hau da, 15x zati 3 ken 15 txikinago 15 bider 2x ken bat zati 5. 15 zati 3 5 emoten da. Beraz, 5x ken 15 txikinago 15 zati 5 3, beraz, bideriru egin behar dugu, 2x ken bat. Vale? Beratzen da. 5x ken 15 txikinago 6x ken 3. Orain, lehengo metodoaz, 5x ken 6x txikinago minus 3 gehi 15. Vale? Minus x txikinago 12, hau da, zati minus egin behar dugunez, erdiko ikurrari aldatu. Handiago minus 12. Vale? Orduan, markatzen dugu, hemen, azpizan, minus 12 hemen dago, eta bera baino handiagoak, hauek danak, eta minus 12 ez da sartzen. Orduan, ze zati da eman komuna? Hau ze dana. Orduan, soluzioa izango da 8tik plus infinitora. 8an parentesia eta plus infinitoan bebai. Vale? Bigarrena. Ingotu, hau ze borra. Vale? Bueno. Bigarrenean. X gehi 13, zati 6, txikinago, 39 ken 2x, zati 18. MKT, 18. Dana bider 18. 18 bider x gehi 13, zati 6, txikinago, 18 bider 39 ken 2x, zati 18. Simplifikatu itzen dugu,
amazortzi zati zei iru, beraz geratzen da, iru bider x gehi amairu, txikinago, hogeita hemeretzi ken bi x. Kasu honetan egingo dugu zeroaz konparatuz. Orduan, bidertzen dugu eta bide batez dana eskerrera pasatzen dugu. Iru x gehi hogeita hemeretzi, ken hogeita hemeretzi gehi bi x txikinago 0. Hau da, 5x txikinago 0 emoten dago. Hau, honek ez dago merezi jarraitzea behar din 0 egin ez eta hori dana, ze azken finean 5x txikinago 0 bada, x izan behar da negatiboa, ez? 5 aldiz zenbaki bat negatibo bada, zenbaki hori negatibo izan behar da. Beraz, honen soluzioa izango da 0tik eskerretara doia zen guztiak, baina 0 ez da sartzen, zuria. Eta bestea, 3x ken 5 zati lau txikinago minus bat. Hemen MKT da lau, beraz bidertzen dugu dana bider lau. Lau bider 3x ken 5 zati lau txikinago minus bat bider lau. Simplifikatzen dugu hau, eta da 3x ken 5 txikinago minus lau. Dan alde batera, 3x ken 5 gehi lau txikinago 0. Hau da, 3x ken bat txikinago 0. Hemen zer egin behar dugu? Orain, berdin 0 egin. 3x berdin bat, x berdin bateren. Eta marra baten ipini. Orain, bateren baino txikiago dan zenbaki bat, adibidez 0, ordeztu hemen, 3 bider 0, 0, ken bat minus, beraz, tarte horretan minus ipintzen dugu, eta bateren baino handiago dan bat, adibidez, 8 bider hogeita lau, ken bat hogeita iru, plus denez, plus. Ze zati hartu behar da? 0 baino txikiagoa dana, hau da, zati negatiboa, hau da, hause, beraz, hause dana. Ezin denez izan berdin 0, bateren ere ez da sartzen. Orduan orain, behar duguna da, kokatu hemen danak, markatu soluzioak, eta aukeratu amankomuna dana. Amankomuna zein da, hause dana. Beraz, soluzioa izango da minus infinidotik 0 oraino. Eta 0 ere ez da sartzen. Beraz, parentesia.